gure elkartea momentu honetan ditu 330 eta gehiago bazkide. Eta hasi ziren orain dela 11 urte, 20 edo 30 bat. Osea, poliki gehitzen da. Kontu bada, jendea gero eta gehiago hurbiltzen dela, eta normalean nabaritzen dena da oso posibila duzela. Horrek zerbait esan nahi du, ez da? Orduan, hildo horretatik jarraituz, ze esango nizuke gure helburua dela zahartze aktiboa edukitzea. Jubilatzen zea, ikusten duzu zure burua jakin gabe ze norabide hartu, eta gauza importantea da plangintza bat edukitzea. Jakitea, egunero jeiki, txukundu, kale atera eta jendearekin ibili eta gauza batzuetan sartuta egon. Gutxi gora bera hori da, gure ustez onena. Hortarako zahartze aktibo horretarako bideratzen ditugu ekintzak 3 aldeetara batez ere. Bata, ezaguera. Ezaguera mantendu edo hobetu, galdu ez behintzen. Badakigu neuronak hiltzen dihoaztela eta erabiliz, beraien artean konektatu egiten direla, hoi kontatzen digute behintzat, orduan horretan saiatzen dira. Eta astean bitan, egun bakoitzean 2 ordutan, eukitzen ditugu hitzaldi desberdinak. Gaiak desberdinak, berdin da gizarteko gaiak, kultura munduko gaiak, historia, filosofia, arte, antzinako kontu, euskal herriko kontu, horiek izaten dira erderaz. Baina hilabetean behin baita ere eukitzen dugu bat euskeraz. Jende gutxi jaten behar, baina behartu. Gero, ezaguera kontuan ere, mintzatzen dugu euskera. Jende asko ez daki eta nahi du ikasi. Orduan, hitzaldia bukatuta geho, dena jende bolondresekin, gelditzen dira talde batzuk euskara ikastea ere. Alde horretatik ezaguera pixka bat mintzatzen ditugu. Gero, beste arlo bat daukagu, afektibitatea laguntzea. Claro, afektibitatea beti da importantea, baina garai honetan poliki agian bakarrik gelditzen potentzea eta horrela, eta besteekin harremanak mantentzea edo ukitzea edo zabaltzea oso garrantzitsua da. Hortarako ditugu ekintza desberdinak ere. Hiltzen garenean, gustua ematen du delako denak ezagunak bagina bezala. Daude taldetxoak eta horrela, baina harremanak oso erresak egiten dira eta hori oso importantea da. Eta harreman horiek ateratzen dira, goazen kafetxo bat hartzea, goazen txango bat egitea, gelditzen zea gauza askotarako. Baita ere ditugu irteera kulturalak. Baten geha, hilabetean behin, txangoak egitea. Gai desberdinetik. Azkenekoa izan zen, haun trujal, Bianako trujalea, eta oso importantea izan zen, aurrekoan iparraldea eta horrela egitzen da. Eta gero kurtso bukaeran egiten da bat museagoa, 4 edo 5 eguneko. Eta hortarako ja, kanpora ateratzen da. Horrela harremanak estutzen. Eta gero daukagu beste arlo bat, ariketa fisikoa. Ariketa fisikoa egiten da batez ere mendiko irteerekin. Ostiraletan, goizez, antolatzen dira 13 edo 15 kilometroko bueltatxoak, eta hor apuntatu da dago jende pile bat egin eta 10 edo horrela, jendia animatzen da eta sasoi zen daude. Eta batez ere hori, beste ekintzak ere baditugu. Ditugu, adibidez, hilean behin irakurtzen dugu liburu bat, eta gero bankomunean jartzen dugu. Antzerkia ere egiten dugu. Bizikleta egitea ere, astean behin ateratzen da jendea. Ez dakit beste zerbait gelditzen zaidan. Gutxi gora bera, ekintza horiek eta baita ere egiten dugu aldizkari bat. Aldizkari bat eta hor, 3 hilabetean behin biltzen da, 3 hilabete horretan egin diren gauza garrantzitsua. Ez geha gelditzen eta gainera ondo, azpiegitura guztia dago antolatuta bolondresuan. Orduan, 2 urtean behin edo egiten dira aldaketak, eta dago junta bat, junta horretan daude 10 kide, kontzientziatua egon behar dira. Hori oso importantea da. Bestelanik ikusi izan ditut batzuk jakin gabe zer egin eta aspertuta eta nahi gabetuak eta etxetik atera gabe eta hori oso tristea da eta hori ez da pasentzu. Orduan egin behar duena da, nik leheno esan duena, plangintza bat. Plangintza bat batez ere, burua argi eukitzeko, ariketa fisiko pixka bat egiteko eta jendearekin harremanetan egoteko zerbait. Hori
derrigorrezkoa da bilatzean ere, ustez. Horrek mantetzen zaizu, Zaitu? Zaitu, bizirik, eta gainera konturatzen zira, adina honekin oraindik gauza asko egiteko gauzak gara. Iritsi zaigu adin bat, eta ja, orokorki horrela antolatuta dago gizartea, baina gu gai geha gauza asko egiteko. Eta mundu honetan ere nik ikusten dut mugitzen dela jende asko lan bolondresak egiteko. Eta horrek ondo mantentzen zaitu, Orduan, nire ustez hori eginda, biziri mantentzen. Kulturetxeak ere gauza asko eskaintzen dituzte, eta interesantea gainea. Eta da pixkatari egotea, baina, klaro, bakarri baldin bazaude gauza pasa egiten zaizkizu. Besteekin egonda, enteratzen zea, gelditzen zea batekin, besteekin, eta beti dakazu zerbait egiteko. Batzutan komentatzen dugu, orain lehen baino okupatuta gaude. Eta hori ez esan, bilobak edo zaindu behar baldin bat dituzu, ez? Hoi beste kontu bat, apartez kontu bat. Nik esango nukeena da gure artean oso giro ona dagoela, jendea ikusten dela pozik, gauzak egiteko gogoarekin, eta horrek zerbait esain nahi duela, ez? Eta orduan animatu hortarako.